Era berean eta hezkuntzarekin jarraituz, gaur onartu egin du gobernuak Mutiloan eraikiko den ikastetxe berria eta kiroldegia egiteko lanen aurrekontu igoera. Guztira 8,8 milioi euroko inbertsioa izango da aurreikusitakoa baino 2,3 milioi gehiago. Izan ere, eraikuntza arloko prezioak gora egin du, hazi egin baita eskaria eta ez ordea lan horietan aritzen diren enpresen kopurua. Gainera, bai kiroldegia eta bai jolaslekua handitu egin dira hasierako asmotik eta horrek ere aurrekontua gehitzea eragin du. Kiroldegiaren kostua udalak hartuko du bere gain. Halaber, ikastetxearen jolastokia ere handitu egingo da, esan bezala, 150 metro kuadro gehiagorekin. Ikastetxeak 2 lerro izango ditu aurre eta lehen hezkuntzan eta udalaren eta hezkuntza departamentuaren arteko hitzarmenean jasotzen den bezala, eskolak gimnasioa izan ordez, kiroldegia egingo da ikastetxean ondoan. Hala, eskola orduetan ikastetxeak izango du lehentasuna horren erabileran, eskola orduetatik kanpo Arangurengo bailara osoak erabili ahal izango du kiroldegia.